Amonatxoak. Baziren behin bi amonatxo, Antea eta Filipa. Bi amonatxoak elkarrekin bizi ziren, elkarrekin jaten zuten, elkarrekin lo egiten eta elkarrekin amets. Astelehenetik larunbatera jakin normalak prestatzen zuten, ur sopa. Igandetan zerbait berezia jartzen zuten, ur sopa fideo erdi batekin. Erdia Antearentzat izaten zen eta beste erdia Filiparentzat. Egun batean, Anteak babarrun bat aurkitu zuen sukaldean, eta zera pentsatu zuen. Erditik zatituta, babarrun betea prestatuko niken. Ez, hobe izango dinat babarrun sopa egitea. Altxorura behatxartean hartuta, sua jartzera abiatu zen. Baina, zoritxarrez, babarrunak irrist egin, lurrera erori eta 3 jauzi egin zituen. Babarrun hartatik landarea sortu zen, eta hasten hasi zen. Hainbeste eta hainbeste hasi zen landarea zeruraino iritsi zen. Antea, babarrun landareari gogor oratuta, igotzen hasi zen. Hainbeste eta hainbeste igo zen, ura ere zeruraino iritsi zen. Han, hodeietan, ez zuen aurkitu erraldoirik, ez gaztelurik, errota bat baizik. Gero, babarrun landarearen barrena jaitsi zen, eta jauzi bat eginda sukaldean agertu zen. Zeruan errota bat etzagon, eta goseak entzen din, oiukatu zuen. Nik ere ikusi nahi dinat hori, esan zuen Filipak. Babarrun landarean gora hasi ziren bi amonatxoak, pausoz pauso, ostoz osto. Anteak zioan aurretik, barraskioa bezain motel ari zen igotzen, tripa lertzeko zorian zeukan eta. Filipa atzetik zioan, dortoka bezain mantxo ari zen igotzen. Tripa utxik zeukan eta, 6 egun baziren fideo erdirik jan ez zuela. Iriste zegoela, eskuek utx egin zioten Filipari. Zangoek ere utx eta erortzen hasi zen, behera eta bera. Antea, babarrun landareari ongi oratuta oiuka ari zen. Filipa, nora hoa, eta Filipak, uaa! Filipa berehala iritsi zen lurrera jakina. Antea ere laster etorri zen, landarearen barrena jaitsi. Jauzi bat egin eta hantxe ikusi zuten. Filipa maitea, inor baino antaratuago izaten zen ura bera, sukaldean sakabanatuta. Zango bat maila azpian, sudurra koilara gainean, beso bat eltxe baten barruan. Pazientzia handiarekin, Anteak banan jaso zituen Filiparen zatiak, maila azpian batetik bestera zioan zangoa. Koilaran, doministikuka ari zen sudurra, eltxetik agur eginez zebilen besoa. Gero, lasterka joan zen auzoko Andrearen etxera. Zer gertatu zen kontatu zion eta hainbat gauza eskatu zizkion. Irina, esnea, arrautsak, azukrea eta gatz pitin bat. Sukaldera itzuli zen, sua piztu, eltzea gainean jarri, osagai guztiak banan bota, eta nahasi aritu zen oreak irakin zuen arte. Eta proba egitea erabaki zuen. Pasta hartatik pizka bat hartu, Filiparen behatxean eman, oin batera hurbildu eta itsatsi zen. Balio din, oihu egin zuen Anteak, eta lanari ekin zion. Lehenik oinak itsatsi zizkien zangoei, zeren eta etxe bat teiatutik hasi ezin bada, amonatxo bat ere ezin izango da burutik hasi. Belaunei olioa eman zien, besoak gorputzari lotu, besagainak lepoari, bekokia sudurrari, baina zerbait ez zagon ongi, ezur bat falta zaion, zer egin orain? Anteak pentsatu eta pentsatu aritu zen, eta lako batean bazakinat esan zuen. Babarrun landareari zati bat kentzera joan zen, falta zitzaion ezurra, zizelkatu, eta Filipa guztiz osatu zuen oinetatik bururaino. Jostun ona zenez, haragizko traje bat egin zuen Filiparentzat, eta larruzko beroki bat josi zion. Eta
Poetatik ere bazuenez, amonatxo hitz batzuk abestu zizkion, berak zekizkien horietakoak. Antea kantuz ari zen bitartean, Filipa mugitzen hasi zen, eta kantatu ahala Filipa hizketan hasi zen. Filipak besarkatu zuenean soilik utzi zion Anteak kantatzeari. Bi amonatxoak orain ere elkarrekin bizi dira. Elkarrekin jaten dute, elkarrekin lo egiten, elkarrekin amets. Astelehenetik larunbatera ur-sopa prestatzen dute. Igandeetan fideo bat botatzen diote sopari, eta erdi bi egiten dute. Abentura goze direnean, zerura igo, aseartean jan, eta berriz jaisten dira.